Kaixo Leire, hazen egutegi polita eta berezia duzuen, ez da, hemen teknikan, egutegi teknologikoa esan daiteke, eta zer egiten duzu hemen? Bai, bueno, landareak ekoizteaz gain, landare horien ekoizpenerako gailu desberdinak erabiltzen ditugu, eta hauek dira bisita hontan ikusiko ditugunak. Gailu teknologikoak eta beste sektore batzuetan oso ohikoak direnak, ez? Hainbeste nekazaritzan. Hasteko adibide bat, sentsoreak, sentsorika nekazaritza munduan letxuak hazteko erabiltzen duzu, ezta? Nola egiten duzu? Bai, sentsore bat badugu hemen, bai, hezetasun sentsore bat da. Hori, berde hori, ezta? Bai, lau sakonera desberdinak dituena, eta orduan egiten duguna da hezetasuna neurtu. Eta horren arabera, ureztaketa martxan jartzen dugu, ala ez. Eta hor beste gailu badago? Bai, beste bat dago ondoan, baita ere, horrek neurtzen diguna da zer nolako hezetasuna dagoen ostoan. Eta horren arabera, nolabait ere iragarri dezakegu ia zer nolako arriskua dagoen, ez, gaixotasun bat nolabait ere jasotzeko, ala ez. Eta hemen bi hilara dituzu, ez? Bi zerrenda letxugenak badago aldea, bi hauen artean. Bai, badago, batean ureztapena automatikoa da, programatuta dago, eta bestean ordea egiten dugun ureztaketa da sensore horren araberako. Horregatik esan duzun informazioaren garrantzia, ezta? Informazio bilketa horren garrantzia, ezta? Hori da, eta gainera informazio bilketa horren arabera guk regulatu dezakegu ureztaketa, eta esan nahi du hori epe luze batean, bigarrena dira baliabideak optimizatzen. Prezisiozko edo doitasunezko nekazaritzaren lehenengo adibidea hauxe. Segiko dugu? Hori da, bai, bazen. Honeko jana ematen du, ezta? Leire, segi, zuk jakingo duzu bidea, ezta? Karratu hori hauek, zertarako diren pentsatzen ari nintzen, baina pista bat ematen dute hor itxatxita dauden intsektuek, ezta? Trampak dira. Bai, trampak kromatikoak dira. Bai, hemen ikusten da, zenbat insektu dauden hemen itxatxita, kola bat badu, itxasgarria dena, eta bertan ikus daitezke intsektu mota desberdinak. Eta hemen ere, horrelako beste karratu bat daukazu, kamara baten aurrean. Guk kontatzen egon beharrean, kamara batek, beste gailu batek hori egiten dugu. Honetxek, ez da, begi horretxek? Hori da. Orduan, egunero argazki bat ateratzen diro, eta argazki hortan zenbatzeaz gain, bera badagai, adimen artifizialarekin, esateko ze taldekoa den, intsektua ze taldekoa den. Zenbat eta zeintzuk diren. Hori da, eta horren arabera, guk izurriten kontrola egiten dugu, eta horren araberako kudeaketan egutegi barruan. Eta hor goien daukazuen beste kutxa beltz hori? Bai, hortan plakak bat egon barrean, hor dagoena da, bestelako erakartzeko, beste sustantzia badago. Sustantzia esaten dut, feromonak dira. Feromonak? Feromonak, bai. Azkenean, eta intsektuak zuloietatik sartzen dira. Hori da. Eta gerora, argazki bat ateratzen da, eta hola badakigu, feromona horrek erakarri duen intsektu horren populazioa zenbatekoa da. Beste leku batera ekarri gaituzu, zer dago hemen? Bai. Zaku hauetan? Hemen ez dago lurra, hemen kokozuntza dago. Kokozuntza? Hemen egiten dugun kultiboa lurri gabekoa da, eta horren ordez inertea den sustrato bat erabiltzen dugu. Kasu honetan, kokozuntza. Eta teknologia honek izena du? Bai, hidroponia. Hidroponia. Lurrik ez, pentsatzen dute hemendik ura edo sartuko zaiola, ura eta elikagaiak, ez da? Nutrienteak. Oso garrantzitsua da, landareari behar duen elikagaia ematera. Sustratonek ez dionez elikagaiek ematen, guk regulatu behar deuna da, zer nolako nutriente salda eman nahi diogu. Hau guztia, hemen lantzen ari zareten teknologia guztiek helburu dutena da, etorkizuneko nekazaritza modu bat. Lurrak urriak izango dira, ur tanta bakoitza zaindu behar da, eta teknologia hauek guztiak horretara daude bideratuta, ezta? Bai, ikusten duguna da, alik eta baliebideak alik eta gehien optimizatu inbar diana, eta behatu behar duguna da, zer nolako eragina egiten ari garen inguru girora. Orduan, ingurumenean egiteko inpaktu hori, saiatu behar geana alik eta lehen gai gutxien hartu, eta baita ere, alik eta hondakin gutxien sortu ere. Hau bai lotu nahi izaten duguna da, olako teknologiak hidroponia ez nola izan daitezken jasangarriagoak. Hau da, nola
erabili ditzazkegun ekonomia zirkulara nola txertatu dezakegun proiektu honen barruan. Horretarako saiatu izan geana da begiratzen ia ze soluzio organiko erabili ditzazkegun, etorkizunan ere bai kokozuntza beharrean hemen gertu dauden hondakinak ere bai, proiektu honetan ere bai txertatzea. Esan duzu hemen ura eta elikagaiak sartzen direla, letxuga hauek zer jaten dute? Letxuga hauek guk nahi duguna jan dezakete. Beraz kartara edo, ez? Hori da. Badakigu, espezie bakoitza badauzkala behar desberdinak egiten dituzten kanpoko giro temperaturaren arabera, eta guk posible diogu berak behar duena eman. Eta jaten dutenaren arabera guk ere horixe, jango genuke ez da, edo jango dugu ez da? Hori da, gauza da geoz eta ezagutza gehiago daukagu, giza elikaduraren inguruan, eta orduan guk ere bai badakigu nolabait ere elikagai hauek modu desberdin batean ekoiztu ditzazkegula. Eta gure beharretara nolabait ere doitu. Ezaugarri jakin batzuk izan izaten, adibidez kaltzioa, edo burdina, edo B12 bitamina, eta horrelakoak ez da? Bai, izan liteke. Izan liteke ez da, zergatik ez? Bai, variedade edo espezie desberdinaren arabera, hori egin ahal izango da, etorkizun batean. Barazkiei eman zaizkien nutrienteak zenbateraino txertatu diren jakiteko laborategian aztertzen dituzte. Horrela, batetik, elikagai horien propietate zehatzak ezagutzen dituzte. Eta bestetik, propietate horiek aberastu nahi izan ezkero, zer nutriente xurgatzen dituzten jakin dezakete. Bona, emango dugu jaten? Bai, ausartzea? Venga, zer dago hemen? Hemen tenkak daude. Tenkak daude, ez dira ikusten, baina hor daude, ezta? Hor goian dago negutegia. Eta hemen behan arrainak. Zein da bien arteko elkarrekintza, goiko solairua eta beko solairu honen arteko elkarrekintza? Bueno, dana elkartzen du, akuaponiak elkartzen du. Sistema honetan arrainak elikatu egiten ditugu, arrainak bereien hondakinak iraizten dituzte, eta hondakin horiek araztegi batetara bideratu beharrean, aprobetxatzen ditugu, ze nitrogeno dun konposatu asko dazkate. Landaren elikagai izan daitezkeenak. Bai, kontutan hartu behar dugu, nitrogenoa badala landare behar duen makroelementutatako bat. Ekonomia zirkularra askotan aipatzen den kontzeptua da, baina hau bai dela sistema biribil eta zirkular bat. Nola funtzionatzen du? Zein da oinarria, teknologia honena? Oinarria da, hasiera batean, arrainei pentsu eman ondoren, beraiek amonio asko botatzen duten mediora. Medio hori, bere hortan mantenduko balitz, arrainak hili egingo lirateke. Ze oso toksikoa da amonio hori amoniako bihurtu daitekelako. Etxeko akuarioetan eta iragazteko sistemak ditugu. Bai, eta orduan guk geroz eta urge volumen gehiago, beste arazketa sistema eta filtrazio sistema konplexuagoak eduki behar ditugu. Baina? Gure kasuan egiten duguna da biofiltroa deitzen dana, hau da, bakteria nitrifikatzaileen kolonia horiek egiten dituguna da nolabait ere potentziatu. Bakteria dauden leku horietan oxigenazio asko sartzen dugu, eta baita ere bakteria horiek sustatu batean fijatu behar direnez, fijatzeko elementu desberdinak ematen dizkie. Alegia, amonioa edo arrainan hondakina nitrato bihurtzen duzu, eta nitrato hori baliatzen dute goiko landarek. Baina gero zirkulua berriz ere bera iristen da, ezta? Itxi egiten da, ze azkenean landarek nitrato hori hartzen dutenez, bera etortzen den ur hori, nitratoren kontzentrazioa askoz baxua. Ur garbia esango dugu. Hori da. Eta sistema hau ere pentsatzen dut, erabat kontrolatua izango duzuela, parametro guztiak. Bai, hori da. Hemen baditugu sensore desberdinak, kontutan eduki behar duguna da, arrainak exigentziak direla, eta behaien bizikalidad bermatzeko parametro batzuk neurtu egiten ditugu. Espeziaren arabera oso importante da jakitea zer nolako oxigeno maila dagoen, baita ere zenbateko temperatura dagoen, eta batez ere pH-a. Denbora errealean irakurketa bat egiten dugu, eta daukagun softwareekin hori dana bestaratu egin dezakegu momentuan bertan, eta horren arabera erabakiak hartu.
Kaixo, Marijo. Kaixo, Iñaki. Bueno, lastima, erreportajea bukatzeko, marrubiak dastatu nahi nituen, baina ez da garaia. Ez da garaia, Iñaki. Pixko bat berandu ixigo, etorri beharko duzu. Etorriko gara. Osongi. Hala ere, ikusten dudana hemen, industriako beste sektore askotan erabiltzen diren moduko beso robotiko bat. Nola funtzionatzen du, ze teknologia baliatzen du? Bai, hoxe, giza lana asko dago, ez? Gure lana robota entrenatu behar dugulako, orduan ikuspen artifiziala eta orain oso ohituta gauden erdimen artifizialakin ere, lanean asko ibili gara, robotari interruptorea eman eta lanen hasi aurretik, ez? Alegia ikuspen artifiziala baliatzen du fruitua heldutasun puntu egokian dagoen edo jakiteko. Bai, hoxe da, hemen ikusten ari zareten bezala, prototipo bat hemen sortutakoa da gainera. Gure lana lehendabizikoa ere oso importantea, ez? Marrubiak nola hazten diren robotari lehendabizi erakutsi egin diogu. Ikasi. Eta oan ja, besoa gai da, bera bakarrik, marrubi bakoitzak, ze 11 puntuan biltzeko eta gure aginduetara, ez? Funtzionatzen jartzeko bera bakarrik gai da, baina bueno. Azkenean horixe da ideia, ez da teknikan horrelako teknologiak garatu eta ikasten dituzu zuek ere, gero zabaltzeko, ez da gaur ikusi ditugun bezalako teknologia asko eta asko, doitasunezko edo prezisiozko nekazaritza. Bai, alaxe da, ederki aipatu dugun bezala prezisiozko nekazaritz bateruntz goaz, ez? Eta teknika ikerkuntza eta berrikuntza aplikatuko zentroa izanik, ikertu egiten dugu, teknologia asko erabiltzen dugu, garapen hori egiteko, ez? Beraz, gure lana horixe da, lehendabizi irakasleak trebatzen ditugu, eta ez bakarrik nekazaritzako irakasleak, baizik, eta hemen ikusten ari garen bezala, robotika edo fabrikazioa aurreratua edo automatismoak garatzen ditun irakasle horrek ere ikusi behar ditu, zen nolako aukerak dauzken garapen horrek beste sektore batzutan, ez? Azkenen hori da garapena, ez? Teknologiari esker egiten dugun garapen honetan, baina beti jakinda, amalurra honek ematen dazkigun gaiak eta sortzen ditun produktuak, ez? Alek eta modu hobekienean landu, jan, eta zaindu behar ditugula. Oso ondo Marijo, eskerrik asko. Zuri eskerrik asko, Iñaki.